Kaixo, arratsaldeon, ongi etorriak gaurko itzaldira eta mila esker hor egoteagatik. Lehenik barkamena eskatu behar dizuet, ze arazotxo bat eukidet nire kamararekin, portatilean kamararekin, eta ezin izango nauzue ikusi pantailatxo txikian. Baina lasai, ze itzaldiaren diapositibak eta nire azalpenak arazorik gabe entzungo dituzue eta. Bai, itzaldi hasi baino lehen, gogoratu uztailean zuzenekoekin jarraitzen dugula, urrengoa uztailak 23an izango da, ostegunean, goizeko 11etan. Eta gaia Android sekreturik gabe izango da. Gaztelaniaz izango da urrengo hortan. Jakin ezazue, ere bai, kazetagune zentruak modu mailakatuan eta progresiboan hasi direla irekitzen. Babes segurtasun neurri guztiak mantentzen ditugu eta errespetatzen ditugu. Gure webgunean kontsultatu zure zentroaren egoera zein den. Joaten zarete gure webgunera,
gure atala zentroan sartu eta bertan zuen esku jarri ditugun telefono zenbakiera deituz informazio hori lortu ahal izango duzu. Segurtasun neurri gisa, aldez aurreko itzordua eskatzea nahita nahiezkoa da zentroetara joan baino lehen, bai? Horretarako gurekin harremanetan jarri behar zarete. Ordutegia goizeko 8:00-etatik 8:00-etara da eta eskualde bakoitzean telefono desberdinak habilitatu ditugu. Guzti honen informazio guztia gure webunean daukazue. www.kazetagunea.eusen. Guzti hau aklaratuta, gaurko zuzenekoarekin edo hitzaldiarekin hasiko gara. Gaur streaming plataformetaz arituko gara. Zer dira eta nola funtzionatzen dute azaltzen saiatuko gara. Hitzaldiaren aurkibidea hor aurrean daukazue. Streaming plataforma sarreratxo bat egingo dizuegu. Historia pixka bat ere, noiz sortu zen edo nondik datorren. Zer dira, nola funtzionatzen dute eta zer behar den streaming plataformak ikusteko argituko dizuegu. Eta bukatzeko, streaming plataforma ezagunenetaz arituko gara, batzuek aurkeztuko dizkizuegu. Interneti esker, gaur egun gure egunerokotasuna guztiz aldatu da. Bai, gaur egun erosketak interneten bidez egiten ditugu. Bankuko izapideak interneten bidez. Komunikatzeko modua ere aldatu eginda. Gaur egun informazioa lortu nahi badugu, nora joaten gara, internetara. Aldaketa guzti hauek eragina izan dut ere gure aisialdia. Bai? Adibidez, telebistaren kontsumoarekin streaming plataformei esker. Plataforma hauei esker, zer eta noiz ikusi aukeratu dezakegu. Gure denboraren kontrol handiagoa eta kalitate hobea lortu. Hau da, erabiltzaile bakoitzak aukeratzen du zer nahi duen ikusi eta ze momentuan. Aurrerapena, ez da? Askotan gertatzen zaigu, etxera iristen garela, eroso jartzen garela, sofan eseri eta telebista pizten dugu. Kanalak pasatzen goaz, publizitatea, serien errepikapenak, filmak eta programak saiesten ditugun bitartean, interesatzen zaigun zerbaiten bila. Eta ara, han ikusi nahi genuena dago, baina bukatzen ari da edo ez orduetan emango dute. Ezaguna, ez da? Ba esan behar dizuet guzti hau, streaming plataformekin ez dela gertatzen. Bai? Baina ze ezaugarri dauzkate plataforma hauek? Plataforma hauei eman daitekeen definiziorik errazena nahierako telebistak direla esatea da. Hau da, plataformak dituen programen eskaintzaren barruan, guk aukeratuko dugu zer ikusi eta noiz ikusi. Streaming plataforma hauek ezaugarri komun batzuk dauzkate. Publizitaterik gabe. Hori ez da beti gertatzen. Hau da, plataformarekin kontratatzen dugun zerbitzuaren arabera izaten da. Bigarren ezaugarria. Transmisioari uzten diogun lekuan heltzeko aukera. Hau da, filma bat ikusten hasten baldin bana ez, ba, utzi dudan momentu beretik hasteko aukera izango dut urrengoan. Eta
plataformaren arabera noski, askotariko programazioa izango dugu bertan. Serieak aukeratu ahal izango ditugu, pelikulak, saioak, zuzeneko emanaldiak, dokumentalak eta abar luze bat. Plataforma bakoitzak eskaintza bat dauka. Egin dezagun, orain, historia bizkatxo bat, bai? Streaming kontzeptua eta hitza, hogeiko hamarkadan hasi ziren erabiltzen. Muzak enpresaren bidez. Enpresa horrek musika ematen zuen igogailuetarako, merkataritza zentroetarako eta egoitzetarako besteak beste. Eta kontzeptu hori evoluzionatzen joan da gaur egun ezagutzen duguna arte. Gainera, streaming kontzeptua lotuta egon da eta oso lotuta interneten historiarekin. Batez ere banda zabalari esker. Orduan, banda zabalarekin abiadura lortu genuen interneten eta streaming plataformentzako onuragarria izan zen. Hasiera batetan, telefono linietara konektatzen ginen eta abiadura mugatua eta motela zen. Etzan aproposa streaming plataformak garatzeko. Gaur egun, lau streaming eredu edo mota ezar ditzakegu. Lehenengo eredu bat, publizitatean oinarritzen den adibide bat YouTube. Denek erabiltzen dugu YouTube. Bigarren eredu bat, revenue sharing. Izenekoan oinarritutako eredua. Plataforma hauetan irabaziak eta gastuak partekatu egiten dira. Horren adibide bat Bebo. Badaude beste streaming plataformetan eredu mistoak ematen direna. Hala nola Hulu o ITV Player. Eta azkenik eta nik uste ezagunenak, YouTube-rekin batera, Netflix, HBO, Amazon eta askoz gehiago. Bezelako edukien arpidetzea ordainketa ereduak. Azken plataforma hauek erabiltzeko beti arpidetza bat eduki behar izango dugu. Baina nola funtzionatzen dute streaming plataforma? Adibide uraren, konkretuki uraren adibidearen saiatuko naiz esplikatzen. Hau da, filma bat ikusi nahi dugu. Beraz, egarri gara. Lehen, filma deskargatu behar genuen ikusi aurretik. Bai? Agian, ordu bat itxin beharko genuke, ez da, filma deskargatu arte. Hor jartzen duna, edalontzia urez bete behar genuen edan aurretik. Deskarga osoa izan behar genuen eginda. Orain, streamingarekin, filma ikusi ahal izango dugu deskargatu ahala. Hau da, ura zuzenean txorrotatik edan dezakegu. Hau da, filma deskargatzen den einean ikusteko aukera ematen du. Ez da, itxoin behar, deskarga guztia burutu arte. Beraz, azkarrago edo izango dugu edukia. Jarraituko dugu, nola funtzionatzen dute plataforma hauek? Lehenengo, erabili behar dugun gailua aukeratu beharko dugu. Bai, hori garbi. Eta ondoren, alta, eman beharko genuke interesatzen zaigun streaming zerbitzuan. Lehen aipatu dugu, plataforma bakoitzak eduki desberdinak eskaintzen ditu.
plataforma horietako asko jatorrizko eduki asko daukate. Honek ze esan nahi du? Plataforma horretarako bakarrik daudela. Hau da, eduki hori ikusi nahi badugu, plataforma horretan izan beharko dugula. Beraz, plataforma streaming batean alta eman aurretik ondo begiratu katalogari. Eta gure gustuetara hobekien egokitzen dena aukeratzeko. Hurrengo pausoa. Ja, aukeratu dugu zein den gure gustuetara hobeto egokitzen den streaming plataforma. Orain, zer behar dugu? Ba, leno, edo bueno, gaur egun oraindik ere, telebista ikusi ahal izateko, telebista bera eta antena bat behar ditugu. Eta berriz, streaming plataformak erabiltzeko, edukia erreproduzitzeko gailu bat eta interneterako konexioa behar izango dugu. Bai, bi gauza horiek ezinbestekoak dira. Interneten konexioa eta interneterako konexioa duen gailua. Smart TV-a, smartphone-a, tableta, nahi dugun gailua. Baina garrantzitsua interneterako konexioa izatea. Gure asmoa, plataforma horiek gure telebistan eskuragarri izatea bada, ba, interneterako konexioa duen Smart TV bat eduki beharko genuke. Edo bestela, gure betiko telebista Smart TV bihurtzeko gailu txiki bat jarri. Gero, kontutan izan behar da ere, streaming plataformaren aplikazioa deskargatu behar badugu gure gailuarekin bateragarria izatea. Ez ze bestela ezin izango dugu erabili. Eta azkenik, kreditu edo zordunketa txartela bat, arpidetutako plataforma bat kontsumitzen badugu. Hau da, ordainketa egiteko, ba, kreditu edo zordunketa txartela bat beharko dugu. Horrela, plataforman arpideak izango gara eta edukiak ikusial izango ditugu. Urte hauetan, eskaintza pilo bat hasita. Gero eta plataforma gehiago iritsi da merkatura. Gero, aipatuko ditugu ezagunenak. Baina ez bakarrik plataforma gehiago, baizik eta baita ere, kontsumitzaile gehiago. Streaming plataformei buruzko azken datuen arabera, gero eta erabiltzaile gehiago dago. Eta begiratu hor diapositiban agertzen diren datuak. Telebista nahi eran duten etxeak, 142ra iristen dira gaur egun. Musika zerbitzuak dituzten etxeak berriz 182ra, osea que pentsa, nahiko altua. Gero, streaming plataformak ikusteko erabilitako gailuen artean Smart TV-a da gailurik erabiliena. Eta berriz, belaunaldi berriek mugikorrak eta tabletak erabiltzen dituzte streaming plataformak ikusteko. Nork erabiltzen ditu? Ba, begira, 25-55 urtekoen artean modu berean erabiltzen dituzte streaming plataformak gutxi gora bera. Baina aldaketa 18-25 urte bitartekoen dator. Hau da, adin hauetako pertsonek eduki guztiak nahietara ikusten dituzte. Bai? 25-55 urte bitartekoan streaming plataformak eta telebistaren erabilera berdina da.
Baina gazteagoak ohitutak daude edukiak beren nahietara ikusteko. Jarraian, horietako streaming plataforma batzuk aipatuko ditugu. Plataforma hauen prezioak, sarbide erosoak eta dituzten eskaintzek egia da ez da pirateria jeistea eragin dutela. Ja, agian ez du pena merezi pelikulak pirateatzea. Leno joaten zinean, deskargatzen zen, eta agian baitxin bat zenun kriston denbora. Eta pelikula deskargatzen zenerako, ja, zen eukan ikusteko gogorik ere. Orain, streaming plataformarekin edukia momentuan daukagu. Gehien erabiltzen edo erabiltzaile gehien dituzten plataformak, begira, honako hauek dira. Movistar Plus. Hau da, erabiltzaile gehien dituen plataforma, baina ez da gehien erabiltzen dena. Movistar, Vodafone eta Orange TV-ri erabiltzaile asko dituzte, baino interneteko paketean sartuta daudelako. Ez dira ezagunenak, ez da ere erabilienak. Movistar erabiltzaile gehiena, ondoren Netflix, bai, ezaguna eta oso oso erabilia. Vodafone eta Orange TV, Movistarri gertatzen zaion arrazoi beragantik, erabiltzaile desente dauzkate. Laugarren postuan Amazon eta bosgarren postuan HBO egongo litzateke. Hasiko bat, gara ba, Netflixekin. Netflix plataforma ezagunetako bat da. Mundu mailan erabiltzaile gehien dituena. Jatorrizko eduki handia du. Bere seriak eta filmak ekoizteko egiten dituen inbertsioagatik nabarmentzen da. Inbertsio handiak egiten ditu. Gaur egun ezaguna da, adibidez, La Casa de Papel, Stranger Things, The Witcher, telesailak besteak beste. Bai, jendeak, ba Netflixeko zerbitzua kontratatzen du, La Casa de Papel seria ikusi nahi duelako. Zer behar dut Netflix erabiltzeko? Ba, arpidetza aktibo bat. Netflixek hiru arpidetza plan eskaintzen ditu edukia ikusi ahal izateko. Begira, horko diapositiban. Netflix, selekziona el plan, hiru planak agertzen dira. Basikoa da oinarrizkoa, estandarra eta premium. Basikoa oinarrizkoa, 7,89 euro hilabetero, estandarra 11,89 euro eta premiuma 15,89 euro. Zeintzuk dira bata bestearekin dauzkaten desberdintasunak? Ba, arpidetza plana kontuan hartu behar da erabiliko ditugun gailuen arabera. Oinarrizko plana kontratatzen badugu, ba Netflix pantalla bakar batean ikusi ahalko dugu. Estandarra kontratatzen badugu, ba Netflix bi pantailatan batera ikusi daiteke. Eta berriz, plan premiuma kontratatzen badugu, ba Netflix lau pantailatan batera ikus daiteke. Hau da, posible zehazu egon salan filma bat ikusten, beste gelan, beste pantalla batean, telesaile bat, beste gelan, beste pantalla batean, dokumental bat. Bai? Beraz, erabiliko ditugun gailuen arabera, plan bat edo bestea aukeratuko dugu. Amazon Prime Video. Bueno, garbi dago, Amazonen streaming plataforma da, eta Amazon Primeren arpidetza sartuta dago. Jatorrizko telesailak eta filmak ditu, eta baita ere telebistan emandako
edukia ikusial izango dugu. Eta, kasu batzuetan ere, telebistan oraindik estrenatu ez diren seriak ere ikusteko aukera ematen du. Guzti hau, Amazon Primeren arbidetza aktibo bat edukitzea nahikoa da, bertan sartuta dago Prime Video erabiltzeko arbidetza, eta bueno, Amazon Primek ere beste zerbitzu batzuk ere izaten ditu. Urrengo diapositiban, begira, hori da Prime Videoren hasierako pantalla. Usten, nueva serie, Futbolistas del Mundo, Amazon Exclusivo, la que se avecina azkeneko temporada, Amazon Prime estreñatu zuten, eta bueno, ba, hau da, bai? Urrengo plataforma, HBO, beste plataforma oso, oso ezaguna, bai? Jatorrizko nez tampoko filmak eta seriak dauzka. Plataforma hau oso ezagune da, Kein Juego de Tronos, telesaia bertakoa delako, bai? Jatorrizko serie bat da. Beraz, Juego de Tronos ikusi nahi badugu, HBO-n arpidetu beharko ginateke. Erabiltzeko, beti bezala, arpidetza aktiboa beharrezkoa da, eta HBO-n arpidetza plana bakarra bat dago. Begira, urrengo pantailan, hori izango litzateke, HBO-n arpidetzeko hasierako pantaila. Eta hor jartzen du adibidez, bi aste doainik, eta ondoren 8,89. Konpromisurik gabe, nahi dugunean kantzelatu ahal dugu arpidetza, eta gainera gure seriak deskargatu ditzazkegu. Eta bi gailuetan ikusi ahalko dugu edo erabili ahal izango dugu plataforma. Bueno, ba, beste bat. Bueno, beste streaming plataformena eta ziurrenik plataforma ezagunetakoa eta erabilitakoa, YouTube. Plataformaren erabiltzaileak sortzen eta igotzen dute edukia. YouTube bi erabilera modalitate daude. Doakoa, gehienek erabiltzen duguna. Bueno, ba, publizitatearekin. Bai, bideo bat ikusi nahi dugunean, beti anuntzio bat ikusi behar dugu, askotan bideoaren erdialdea, gero berriro beste bat, eta ba, publizitatearekin ikusten dugu edukia. Eta doan erabiltzen badugu YouTube, YouTube Originals erako sarbiderik ez dugu izango. YouTube Originals, YouTuber onenek sortutako eduki gehigarria da. Beste erabilera modalitatea ordainpekoa da. Bertan bi plan daude, premium eta musik. Bietan, publizitaterik gabe ikusiko dugu edukia. Gainera, musika eta bideoa deskargatu ahal izango ditugu eta YouTube Originalseko sarbidea izango dugu. Bai? Hau da, YouTube onenek sortutako eduki gehigarria ikusi ahalko dugu. Eta premium egiten banaiz, bai, premiumek YouTube musikarako sarbidea ere badauka bere arpidetzan. Begira, hor dago, ofertas de YouTube eta bi modalitateak. Premium eta music. Premiuma kontratatzen badugu, izango litzateke 11,89 euro hilabetero, eta horrek, horrek barruan ere YouTube musikeko arpidetza dauka. Beraz, YouTube Music ere erabil genezake. Beraz, musika bakarrik entzun nahi badugu, hau da, YouTube Music bakarrik 9,89 euro hilabetero. Izango litzateke arpidetzaren kostea. Eta, urrengoarekin, iVox.
Streaming plataforma honetan, podcast irrati eta telebista emisioak ematen dira. Erabiltzaileak, bai plataforma honetatik, podcast horiek deskargatu ditzazke eta beste gailuetan entzun. Horrelako plataformek aukera ematen digute adibidez, aurreko asteko irrati programa bat deskargatzeko nahi dugunean entzun ahal izateko. Edo streamingen bidez zuzenean jarraitzeko. Plataforma horietako askotan bezala, ezta erabiltzeko bi modu ditu. Bueno, alde batetik podcastak entzun ditzazkegu eta bestetik sortu. Eta gero, bai, erabiltzeko bi modu horietan doakoa eta ordainpekoa arpidetza egongo lirateke. Podcastak entzun, nire asmoa podcastak entzutea bada, ba, bi modu izango ditut. Doakoa, ne? Iragarkiren bat entzun beharko dugu tarteka, eta gero badago ordainpeko arpidetza. Hau da, publizitaterik gabe entzungo genuke nahi dugun edukia. Berriz, gure asmoa, podcastak sortzea baldin bada, bai, bi modalitatere egongo dira, doakoa eta ordainpekoa. Doakoak mugarik gabeko biltegiratzea eskaintzen dugu. Eta gainera ere, sare sozialetan partekatzeko tresnekin batera. Ordainpeko arpidetzak berriz, doako bertsioaren funtzioak izango ditu, hau da, mugarik gabeko biltegiratzea eta sare sozialetan partekatzeko tresnak, baina gainera gure pasarteak programatu ditzazkegu. Gure pribatasuna kudeatu, bilaketetan ere posizionatuko ginateke eta gainera gure saioen eta programak monetizatzeko aukera ematen du. Tenga, oazen aurrera. Begira, horko diapositiban, ba, aserako pantalla. Escucha lo que quieras, cuando y donde, podcast, radio a la carta, directo, ikusten konferentziak denetik dago. Apadauka eta gero bi modalitateak. Asi entzuten edo sortu zure podcasta. Venga, aurrera. Spotify, bai. Plataforma hau ere oso, oso, oso ezaguna da. Eta, kasu honetan, streaming bidez, milioi kabesti eskuratzeko aukera ematen dugu. Baina, nola ez? Streamingaz gozatzeko bi modu aurkituko ditugu. Hau da, doakoa eta arpideduna. Doako bertsioan, banoski, publizitatea izango dugu, baina ez hori bakarrik, baizik eta soinu kalitatea ere txikiagoa izango da. Gero, abestiak beti salto moduan ez da entzungo ditugu. Hau da, ez ditugu guk nahi ditugu ordenean entzungo. Bai? Beraiek Spotify aukeratzen du zein izango den abestien ordena. Eta gustatzen bazaizu ondo, eta bestela bakorrela da. Eta egunean 15 erreproduzio zerrenda entzun ditzazkegu bakarrik. Bakarrik edo agian ba nahikoa da guretzako. Berriz arpidedun modua. Noski, musika entzun ahal izango dugu publizitaterik gabe. Soinu kalitatea ere hobeagoa izango da. Abestiak gure gailura deskargatu ahal izango ditugu. Garrantzitsu ere, abesti guztiak ez da aukeratu ditzazkegu, bai? Guk aukeratzen dugu ze ordenean entzun nahi ditugu. Eta egunean
ez dago erreproduzio zerrendak mugarik gabe entzungo ditugu egunean zehar. Bai? Bueno, Spotify oso ezaguna. Venga ba. Urrengo pantailan ikusi Spotifyren hasierako pantaila. Bai? Bueno, ba, segun eta guk ze animoan gaude, ba, ikusten daudela musikak animo desberdinentzat, generoak, horre pozkata, lista de éxitos, abarreta. Bai? Hori da bere hasierako pantaila. Jarrai dezagun. Rakuten TV. Garai bateko edo aintzinako bideokluben antzera funtzionatzen duten plataforma edo streaming plataforma bat da. Plataforma honetan hiru modalitate daude. Doakoa, arpideduna eta alokatu eta erosi. Doakoan, filme eta serie batzuk ikusteko aukera izango dugu, ez guztiak, eta noski ikusten dugun edukia, publizitatearekin. Arpidedunak bagara, filma eta serieak hautatzeko aukera izango dugu, arpideduna da hileko kuota bat ordainduta. Serieak eta filmak hautatu ahal izango ditugu, eta gainera aukeratzen dugun eduki hori publizitaterik gabe ikusteko aukera. Eta gero dago beste modalitate bat. Alokatu edo erosi. Zer egin dezakegu modalitate honetan? Ba, filmak eta telesailak alokatzeko eta erosteko aukera ematen du. Hau da, zerbait alokatu edo erosi nahi dugun bakoitzean ordaindu eta listo. Bai, ez genuke hileko kuota bat ordaindu behar. Ba, ikusten dugu pelikula bat gustatu zaiguna eta gian eduki nahi badugu, ba, erosi egin dezakegu. Edo alokatu. Aintzinako bideokluben antzera. Ja? Eta hau izango litzateke Rakuten TV-ren hasierako pantalla. Mira, compra desde 0, desde 5,99, suskriptzioa lehengo hilabetea da doainik, hori asko eskaintzen dute, eta bueno, badaukate eduki dexente, bai? A3 Player eta Mi Tele. Telebista klasikoak edo telebista arruntak ere streamingera pasatu dira. Modalitate honek ere bi plan eskaintzen dizkigute, doakoa eta ordainpekoa. Bueno, doakon plana erabiltzen balin badu Mi Tele ikusteko, ba, zer ikusiko dut? Ba, telebistako kanal hortan transmititutako eduki guztia, filmak, programak, telesailak eta bat ikusiko ditut, baina noski iragarkiekin. Bai? Ondoren, ordainpeko plana bat izaten balin badut, ba, telebistako kanalen taldeak transmititutako eduki guzti hori ikusi ahal izango dugu, baina publizitaterik gabe. Adibidez, aurreko astean emititutako programa bat ikusi nahi banuke, ba, ikusteko aukera izango nuke, eta gainera publizitaterik gabe. Eduki esklusibo asko izaten dituzte ere bai plataforma hauek, eta gainera askotan programen eta serien aurrerapenak botatzen dituzte. Noski, guzti hau, beti publizitaterik gabe. Bata, 3 Player, Mi Tele, biak desberdinak dira. Eta hemen adibidez, A3 Playerren hasierako pantaila, ba, seriak, programak, bai, eta hor goian, Antena 3, La Sexta, Neos, bai, ba, kanal horretako, edozein programa ikusial izango genuke. Eta, segun ze
modalitate kontratatuta daukagun, ba, publizitatearekin edo publizitate gabe. Eskai. Eskai nahierako telebistako beste plataforma ezagunetako bat da eta gainera plataforma merkeenetako bat da. Gehien ikusten diren ordainketa kanaletarako arpidetza dauka, jatorrizko eduki asko ikus daiteke eta baita ere estreinaldiko filmak eta leihatilako arrakastak. Hau da, eskairen arpidetza barrenean ordainpeko telebista kanalak barnea sartzen dira. A ber, ikusten zagun eskairen hasierako pantaila, ikusi, bai, una rueda selección de canales de pago, series y películas, jartzen du prueba un mes gratis, eta gero, hilabetero, 6,99 izango litzateke ordaindu beharrekoa, eta sin permanencias. Bueno, beste plataforma bat. Urrengoa. Movistar TV. Leno esan dugu, Movistar Espainian, ez da, erabiltzaile gehien dituen plataformetako bat dela. Baina ez dela gehien erabiltzen dena, bai? Erabiltzaile asko ditu ze interneteko paketean sartzen delako. Askotan joaten zara Movistarrera eta hartzen duzu telefonoa, hartzen duzu mugikorra eta ja telebista ere kuotan sartuta dago. Baina gaur egun streaming plataforma honen arpidetza egin daiteke, bai? Konpainiarekin internet kontratatu gabe. Hau da, joan naiteke Movistar dendatara eta bakarrik telebista kontratatu. Eta nire mugikorra Euskal Telekoa izan daiteke edo beste edozein operadorekoa. Ikus dezagun Movistarreko hasierako pantaila, ikusi hor jartzen du, seas o no seas de Movistar, disfruta movistar.nite eta hilabetero 8 € kostatzen da, gero jartzen du en dos dispositivos simultáneos, hau da, bi gailu desberdinetan ikus dezakegu batera, eta ez dauka permanentziarik. Hau da, edozein momentuan, arpidetzan baja eman dezakegu. Venga, urrengoa. Filmin. Filmin, streaming, plataforma bat da, zinema independientean eta autore zineman espezializatua. Filminek, bai, tarifa laua bat dauka, gainera lehenetakoa izan zen, eta gaur egun ere filmak alokatzeko zerbitzua ere badauka. Bere katalogoak 10.000 film baino gehiago biltzen ditu. Hau da, bere datu basea kristona da, ez da, azken urteotan pilo bat handitu da. Eta nahiko filma interesanteak ditu gainera. Bai? Eta, zorionez ere, euskerako filmen atal bat dauka. Bai, oso interesantea da streaming plataforma hau. Eta, begira, hori izango litzateke Filminen hasierako pantaila. El mayor catálogo de cines y series, suscríbete por 7,99 €, hor da, hilero 7,99 € balio du, eta, bueno, pues, más informazio hortan zapatuko garenu, ba, informazio gehiago lortuko genuke. Bai, hemen badaude serieak, zinea, denetik, ikus dezakegu
streaming plataforma honetan. Ba, jarrai dezagun. Twitch edo plataforma. Bueno. Plataforma hau Amazonen jabetzakoa da. Eta gehien bat, bideo jokoen partidak zuzenean emititzen dira. Bai? Horregaitik plataforma hau oso ezaguna da gazte eta bideo jokoen zaleen artean. Begira, datua, bideo jokoen partiden emanaldi batzuk 2 milioi ikusleren gana iristen dira aldi berean. Osea, pentsa, 2 milioi pertsona bideo joko partida bat ikusten. Bereziki e-sports deiturikoetan. Bideo joko partida horiek e-sports deitzen dira. Osea, pentsa, erabiltzaile desente. Doako plataforma da, doainik ikuste dezakegu, baina ordainketa arpidetzeko aukerarekin, ba, publizitatea ezabatuko genuke, eta zuzeneko emisioan ere abantaila batzuk izango genituzke. Beste bat, Mixer deiturikoa. Microsoften plataforma edo eskutik dator, Twitchen estilokoa da, hau da, bideo jokoak zuzenean emititzen dira, baita ere txapelketak, elkarraneko partidak, atzerakako jokoak, bai, eta bigarren maila batean batzuetan ere zuzeneko programak ematen dira, eta musika ere ikus dezakegu. Kasu honetan ere, plataforma hau doakoa da, baina ordaintzeko arpidetza bat egiten badugu, baita publizitatea ezabatu dezakegu. Eta beste abantaila batzuk ere lortuko genituzke. Bueno, ekipo, itzaldiaren amaierara itxi gara, eta zuzenekoa itxi nahi dut, ez da pixka bat informazio guztia, bai, labur bilduz. Beraz, streaming plataformek egia da, bideokluben lekukoa hartu dutela, bai, haien erreleboak direla. Streaming plataforma horietan estreinaldiko filmak, publizitaterik gabeko klasikoak nahi dugun egunean eta orduan ikusial izango ditugu. Eta gainera, aukeratzen dugun hizkuntza. Nik uste hau onuragarria dela gure aisialdirako, ez da? Askotan telebistan ez dago ezer interesanterik eta ba streaming plataformetan ba filmak ikusi ditzazkegu. Eta bueno, publizitaterik gabe, ba, ikusi duzue kasu batzuetan modalitatearen arabera izaten dela. Gero esaten dugu ez gaudela telebistaren mende. Internetera konektatutako edozein gailu balio dugu. Bagia da, ez ginateke izango ja telebistaren mende edo ordutegiaren mende, baina egia da, ba, interneteren menpe egongo ginatekela. Bai, gogoratu, streaming plataformak erabiltzeko bi gauza behar ditugola. Alde batetik, gailuak interneterako konexioa izatea eta interneterako konexioa. Eta gero kasu batzuetan, ba, arpidetza izatea eskatzen dugu. Eta nik uste hau garrantzitsua dela, gehienek ez dute egoteko denborarik. Hilero ordaintzen dugu eta edozein momentuan bajan eman dezakegu. Ez daukate permanentzia edo ezagutzen den historioa. Bueno, ekipo,
Ba, gaurko itzaldia nahiko azkarra izan da, sentitzen dut. Ez dakit norbaitek edo zalantzare bat baldin badauka txata erabili dezake, galderatxoak egiteko. Eta bestela ba, maitutzat emango dut itzaldia. Gogoratu leheno esan dugu ere, zentro batzuk hasi direla irekitzen. Eta segurtasun neurri gisa aldez aurreko itzordua hartzea, nahita nahi ezkoa dela, bai, gure webgunean agertzen da informazio guztia. Gure webgunea ubebikoitza.kazetagunea.eus da. Bertan daukazu informazio guztia, bertan ere ikus dezakezue edo galdetu dezakezue zuen zentroa irekita dagoen. Gure YouTubeko kanalean aurretik emandako hitzaldi guztiak ikus ditzazkezue, beste gai askoren bideoen artean, eta gogoratu kazetaguneak blog bat daukala, bertan ikatei inguruko berri guztiak edo guztietaz hitz egiten dizuegu. Bueno, ba, nire aldetikan amaitutzat emango dut zuzenekoa eta ba mila esker hor egon zareten guztiei eta hurrengora arte eta elkar ikusten ez badugu ondo pasa udara eta disfrutatu. Mila esker hor egoteagatik. Gero arte. Agur.